Gabon guztiei, Eusko Ikaskuntzaren gai ingurutan zaudete. Hemen, Radio Vitoria. Datorren larun batean, abenduaren 3an Euskara eguna ospatzen du, eta zuetako batzuek jakingo duzuenez, Eusko Ikaskuntzak berak sorturiko eguna dugu hori. Gurekin dugu, hemen Gasteizko estudioetan, Jose Mari Vélez de Mendizabal. Jose Mari Eusko Ikaskuntzaren gerentea dugu. Jose Mari, Gabon. Eso, bueno. Bueno, berehala joango gara estatu batuetara, baina zer da Euskararen nazioarteko eguna? Bueno, Euskararen nazioarteko eguna, ez izen, bueno, izen horrekin ez, baina ospakizun berdintxuarekin, edo asmo berdintxuarekin, Eusko Ikaskuntzak 1998an sorturiko egun bada, eta Euskararen eguna, esaten zitzaidan orduan, eta Eusko Ikaskuntza bere 7. Kongresuan egin zuen 1998an Miarritzen buruturiko kongresuan. Orduan, bueno, mezu bat zabaldu zen mundu guztira, Euskararen egoera larria ikusita, nolabait munduan barreiatuta zeuden euskaltzale guztiok nolabait bultza egin zezaten, Euskararen onerako. Eta hain zuzen, handik urte betera, 1999an, izan ere aukeratu egin zen abenduaren 3ko data, San Francisco Xavier, eguna delako, eta orduan data hori aprobetxatuta, dei bat egin zen. Dei bat eta egia esateko oso arrakazta handiarekin, izan ere ez bakarrik Euskal Herrian, bat ere iparralden noski, hemen erabat debekatuta zegoelako lakorik, baina mundu guztian, New Yorken, Baionan, Parisen, Montevideon, Buenos Airesen, Caracasen, eta eta ordudanik hori gelditu zen, Euskararen eguna. Gero 2000 urtean gutxi gora bera, Eusko Jaurlaritzak nazioartekotasunaren labela edo ipini izan zion, edo ipinizion. Berez batzuena, izan ere, mundu guztian ospatu baldin bazen, 1998an, badirudi orduan ere euskera, internazionala zela, eguna. Hori zela, azkenean. Telefonen bestaldean daukagun laguna, Martin Goikoetxea ezagutzen alduzu? Bueno, nik zuzenean ez dut ezagutzen. Entzun izan diot, izan ere indela gutxi nire alabak egin du elkarrizketa bat Gunemukan, nabok egindako bere ohiko bilkuran, eta entzun diot, eta bueno, biziki gustatu zaizkit bere adierazpena. Estatu batuetara jotzen dugu beraz, telefonaren bitartez, bestaldean, Martin Goikoetxea. Martin, Gabon? Gabon. Bueno, Martin, estatu batuetan jaioa zara? Ez, ni Nafarroan jaioa, Gorritin jaioa naiz. Gorritin, eta non bizi eta non egiten duzu lan? Nik bizitzen naiz Rock Springs herria Wyomingeko estadun. Eta hor Euskal Etxerik alda? Euskal organizazioa badu etxea ez dugu, baina badugu Euskal alkartea. Gu gauden lekun, etxea egitera oendik ez gara aliatu, baina segitzen dugu gure kulturoko guartekin eta euskararekin eta badugu gehon organizazioa hortan aurreratzen segitzen duna bai. Euskararen nazioarteko egunaren inguruan mintzatzen ari gara, ospatzen duzue estatu batuetan egun hau? Egun hau ospatu izan dutegu urte batzuk. Hortik orain bezala eskatutako gauz batzuk ez nola, baina gure artekoa daukagu
ospatzeko euskararen eguna otsailerako jarria, han nabon bidez bilduko gara berriz neguko mitinen, eta beste gizara biltzen zailetako, eta gure euskarak den eguna egingo dugu San Franciscon mitineakin batera. Hauten. Nabo, aipatu duzu, zer da Nabo? Nabo da Nortabanikako euskaldunen alkartea. Hori jarri zen oain dela 35 urte, kulturari eta euskalkuntzari eusteko, eta hori da organizazioa kulturen aldabakarra ahitzen dena, ez gara guzartzen ez politikan, ez diurretan, kulturari eusteko bakarra, hemengo kulturari, euskaltasunari eusteko jarri izaten nari. Euskal elkarteak, beraz, zenbatean dira Euskal elkarte horiek? Bueno, Nabon azpian daude, 36 euskal etxe, euskal alkarte biltzen direnak, antzartuak daudenak. Da hori da eguzki azpiko bat bezala, gainetik, gidari bezala egoten dena. Nabon lekua hori da. Da horren azpian, zabaltzen dira kulturako gauzek, dantzak, euskarare orsatuetako, eta euskaltasunari dozen zaion gauz guztietan, jokoak eta kultura guztiek. Hain zuzen ere, zeure erantzunkizuna Euskara batzorde burua izatea da. Bai. Ze ekimenak, ze nolako gauzak antolatzen dituzue Euskara batzorde horretan? Bueno, esango izan, hasi ginen garaietik, 1998an lehenengo ekarri nunik mitinera, eta euskara preservatzeko zerbait egin behar genduela, handik etorritakoa ari zirela galtzen, eta hemengo euskarari usteko, eta gero 1998an berriz, eta 2000an, jarri genuen organizazio hori euskara preservatzeko, egin behazten lan hortarako, eta orduan jarri nunten buru, neronek hartu nahi banun hori segitzeko. Eta orduan hasi ginen hortan, eta geroztik euskal gobernuan bidez eta laguntaskon bidez, badautagu boga programa, hori inglesakin traduzitu dago gainera, da hori euskaletxetan nahi gara jartzen, oain gaurkoz daude 5 euskaletxetan gure helburua da beste 2 urtetan gutxienez 35 unentzat jartzeko, hortan jarri beharko ginduzke 15 oaitet, eta egira hortan oso indar handiekin lotzen. Hala euskal alkarte guztietan izango dute internetez eta elkarrekin aritzeko bidea, eta hortik euskara ikaskuntzak hartzeko bidea, eta Gazeiztik hitz egiten dizuegu, eta hemen batzuek, ni ez nago ados, baina batzuek esaten dute ez dela posible euskaraz bizi izatea Gasteiz bezalako hiri batien. Noiz egin daiteke euskaraz zu zauden lekuan, estatu batuetan, nola bizi daiteke euskaraz bertan? Herri askotan oraindik euskara bizita, bada ejemplo bat uzetuko dut, Txino, hori Kalifornian dago, eta han bizi diren euskaldun gaztek, 18 urtekoak edo gazteokoak ere, euskara bezalaxe egiten dute. Hori, atxiki dute, eduki dute beren familietan. San Franciscon, haidira guain boga programa horrekin, gazten zaharri dute beren goizeko eskola, esaten diotena, orai dira gazteri erakusten eta handioa gazten dute. Goizin oso inarondikoa 3 grupo dauzkatean, gazteentzako eta gainera beste 2 larrientzako jarri tauzkete organizatu eskola bezala, euskara ikasteko, da boga usatzen dute, eta gainera aparte beste beren materialak. Eta uiominene guk ere guantxea ikera, ja,
jarri dauzkagu denak segitzeko, beste bekezpilen oain zarteko dira, txinon oain zarteko dira, eskola bezala, doga horrekin programa hortan zarteko, beren irakasleekin eta behar diren gauza guziekin, eta 3 edo 4 aparte, ziarrolen ere bai. Ez dut pentsatzen erreza izango denik euskera perfecto egitea. Baina nire gogoa da gutxinez Euskal Herrira joaten direnen iztatzuk ezan eta elkarrekin komunikatzeko modu bat izatea, euskera basiko bat aztea. Horrelako zenbat izango dira, horrelakoak Martin Estatu Batuetan. Zenbat izango dute gaitasuna euskaraz egiteko? Zenbat jende galdetzen dirazu? Hori da. Gaur bertan eunka dago jendea euskara egiten duenak Estatu Batuetan. Eta hori pentsatu du azitzea, guen bertan bogako klaseak hartzen nahi direnak egongo dira denetara eundagarritan gora. Batzuek pentsatuko dute, eta zer dela eta egiten den alegin hau, hain urruti izan da, euskal kulturari eusteko grin hori zirzentsua daukan. Etxetik hain urrun egon da. Hori zabaltzen, ez dago erreza, baina aida zabaltzen. Eta hori, nik parte hartzen dut eta lagun honak ere bat dauzkat. Nik esaten dut mitingu zitzen, kulturaren erroa hori dela. Hizkuntza ikabe zaila dela kultura egiten. Hemen pasadena da, dantzak eta hori eman zaioten eritu gehiuz hizkuntzari baino lehen, eta oain horrengatik gaitera euskarakin pizkat atzeratuagoak hori lehen beste dantza eta gauzekin bezala izan du baliz hizkuntza eman balizaio oen dela uste zail bat gaur asko zegora egongo zen, baina berandu eta sekula baina, eta pentsatzen dut elduden uste mordotan ioko dela. Gure mitinetan da gauzetan hori daukagu gauzarik printzipamenetako bat. Okera duzu, Jose Mari, nahi izan ez gero, edozen gauza, galdetzeko. Bai, ni Martini galdetuko nioke ia nabaritu ote duten teknologia berrien eragina, ez da? Bai, hori hortan hortik laguntza handi izan dudu, eta 2002an lehenbizi, ni alkatu nintzenen orko kulturakoaken eta horiekin lehenbizi arre programa ekarri gendun, uraztan zailagoa ibiltzeko. Gero nik esan nioten internetaz bidez behar zela, zerbait hemen leku oso zabala zirela eta zaila zela biltzen jendea, eta interneten bidez etxetik eta egiteko modu bat. Orduan, aurten bai arrek egin zuen programa hori ikusi nuen, eta hori gustatu zitzaidan. Esan nioten, ikustazue, honek egin guluken Estatu Batuetan lan asko zobea guretzako, eta ja hau konsegitu liteken. Eta hori da konsegitu ziguten, da horreken egira guain zabaltzen. Orain baditugu puntu batzuetan, hasi egiten dira, eta gero hor gelditzen, baina hortik laguntza badugu, barrenetek izan horiekin mendu irakasleak erakusteko tortan komunikazio ondia jatzen egera, eta hortan egingo ditugu aurrerapenakoan momentu hontan. Nik uste dute egia da, eta barnetegiak aipatu duzu, eta nik uste dute hori beharrezko dela. Gaur egun hori zabalik daude, eta baina beren kasuan eta baita beste organizazioetan ere. Dena den mintza praktikan gero eta gehiago erabiltzen ari gara internet bera ere, eta guk esate baterako Euskozare gure zarean badaukagu komunitate bat,
momentu honetan munduan zehar hainbat euskaltzale batez ere zera Hego Ameriketan ari diren zenbait euskaltzale edo zenbait ikasle erabiltzen ari dena eta beraien artean praktikak egiten dituzte, ezta? Mintza praktika egiten dute, etxetik atera gabe titulu edo testu batekin, ezta? Eta hor ere sekulako aurrerapena. Kostoa ere ez da, egiten ere interneteko kostoa txikitsua da, eta nik uste dut teknologia berriak, nahiz eta bezura dirudien, Euskadiz sekulako mesedea egin diezai bete. Gazko teknologiakin sekulu baino horretago da jendeekin komunikatzea eta gauza hori segitzea. Horregatik boga programa hori internetez bidez baitago. Horrekin oso komunikabide oso ona dago. Eta nik aurrerapena oso bizkorra ikusten dut, ez da erreza. Hizkuntza hori hemen hazi hori zabaltzea eta handitzea, baina ikusten dut modu oso bizkorra dago da momentu honetan. Beste joan izuztare oso langile hona da, hortan ari dena, gure komunikazioan dago denakin, eta internetekin ongi komunikatzen du, bi hizkuntzak ongi ibiltzen ditu, eta aikera oso lan, nola esango nuke, lan etorkizun honak ikusten den lanak egiten noin momentu honetan. Txikitxoek ere ikasten dute euskara. Ikusi ditugu irudiak, adibidez, hemendik eta txikitxoekin ere egiten dela lan, baina ikasten dute, ala horiek galdu dute euskara bat. Ez, txikitxoak aitira, voicing oso indarren aitira momentu honetan, erakusten diote, eta San Francisco nere bai, gero udaleku hor biltzen dira gazteak, hor aurten lehen bainotek gehiago sartu dugu euskararen erakuste hau, eta modu diferentean, ez zuzenean klasean bezala, sartu nahi dugu, dantzatan usutzen diren hitzak denak euskaraz egitera, jokuetan nahi direnak, musean nahi direnak, kantuk euskaraz egitea, dena, haigera programan modu askotara euskaraz egiteko moduan sartzen gazte horientzako. Dena, izango da, elkarrarteko izketa behar da komunikatzeko usatuko dute inglesa, baina beste onduan denak ibiltzeko euskaraz egiteko asmoakin. Entzuten duzuna da Jose Mari den mobila. Igandea izan arren berdin dio. Lanean jarraitzen du. Martin, nik komentatu nenizun, ikusi ditu dela argazki batzuk lehengo aztekoak zerien, Renoko eskolazean, eta txikitsuak workshop horietan, talerretan, eta, bueno, benetan itxaropentsu, sentitu naiz, horri begira, eta nik uste dute lan politia egiten ari dela. Bestaletik, nik uste euskara eta hizkuntza edozein hizkuntzak ere erreferentzia eduki behar du, ezta? Eta ez dela bakarrik lehen ez dakit esan uste duzu, baina ez dut uste helburua izan beharko lukeenik ere, mintza praktikan sekulako gaitasuna edo sekulako euskaldun peto eta borobilak izatea, bezik nik uste dut kanpoan dauden edo, kanpoan zerbait izatearen gero eta batuagoa gaudelako komunikabideen bidez, ezta? Baina zena nuke askotan importanteagoa dela erreferente bat izatea, hau da, sensazio bat edukitzea, hizkuntza batekiko sentimentua nolabait, ezta? Eta nik uste dut hizkuntzak egiten duela batu egiten gaituela. Nik horri ematen dio. Nik uste dut azia erein eta erein egiten baldin baduzue, fruituak emango ditu horrek, ezta? Fruituak emango ditu, ez dire agien izango euskaldun beteak, baina erreferenteak izango dira edo erreferentzia bat izango da bereintzat beti
hizkera edo hizkuntza. Nik uste dut horretan lan egin behar duzuela, eta lan egin behar dugula denok. Bai, ez lehen esan ezela, ez dut pentsatzen euskara kompleto hartu guen asko izango direnik, baina euskarreka jotzen badira eta agur egiteko eta jana eskatzeko eta gauze basiko batzutako ikasten badute laguntza handia. Eta beste gauz bat, hemen joaten dena ikusten duna da, euskara jotzen geranean. Hemengo batek, bihiz egiten baitu dute, horko jendeari emozio handi bat ematen dio, horko jendeak azten du gure oso gauza handitako bat bezala. Nire emazteak indut ejemplo bat, horrean lareta nezortzean joan zenen, pentsatzen zuen erderakin igiliarko zu bat, hau estudiatu zuen. Eta gero, moskel ditzen zen, jende maietan dena euskera. Eta bigarren itzulirako prestatu zen, hemen euskara ematen eta euskara ikusten lahitu gera kolegioan eta anego ondu da eta hartutu izbatzu. Eta gero itzuliekin oso arroako sentitzen zen ondoren, tarteka iztatu bezan eta ulertu egiten zituen. Eta horiekin, orain erdera ez du begiratu nahi, ari zen dena da euskara zikasten. Zuk aipatzen duzu hori, nik urte batzuk gehiago uste ditu gara zu baino, nik gogoratzen dut lehen da biziko euskaldunak oinatira etorri zirenean, eta hor eman zuten golpea, izan ere, etortzen ziren, nik ituta horreneko aldiz, etortzen ziren, holan errezkadan eta muntzoka Euskal Herrira, holako talde bat, eta herriarentzat izan zen zirragarria, ikusten nola, gaztetxo batzuk, batzuk Norioketik, edo beste batzuk San Franciscotik eta etortzen zirenak, euskaldunak zirela, nik uste dute herri zumiarentzat, hemengo herri zumiarentzat, ulertezina zen ura, hau mundik etorri dira, nik uste hori guretako eredugarria, baina baita beraientzako nolabait adoregarria ere, nik uste dute adore eta kemen ematen diela, eta holako esperientzia batek ikustea, hemen ulertua direla, eta hemen bizi egin daitezkela eurak anikazitakoarekin. Eta, Martin, agurtzeko, zeure bizitza erabat egin Estatu Batuetan, ja ez zara itxuliko. Itzultzen nahi horrela. Ni itzultzen nahi gauza onantzako, oporretzako. Baina bizitza erabat egin duzu Estatu Batuetan bezalde. Bai, hemen bizianen jarri daukagu eta hemen begiren negozio eta gauzekin da segitu behar. Baina zan nahi nuzek euskaldun gauzekin, hori beste gauzat ezin indarzu edo gogozu izan dugunen. Azteburu ontan izan dugu sari hartu bat boizin, hori eman dirat hemengo bersolari eta euskaldun euskarari laguntzala izan naizelako, eta pozan baten du momentu egietan, egin den lan antzelo norbaitek ikusi du zerbait eta neriko zaundi ematen dit. Zer zara, Martin, zer zara, Estatu Batuetako bertsolari onena zara? Hori nik ez dut ez da baina betire zari eman dirat. Noiz eramango dugu Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia goizera edo? Ibili ditugu zenbait jolaz, zerbait egiteko bertsolari alkartea, bertsolari pesta hola giza oztara. Hemen ez dago horrezela prestatzerik, hemengo bertsolari ez dago horko nivelik. Baina, apustut aparte nik uste egin ditekela bertsolari festa bat, horkoak ikarri eta hemengoakin. Hor lehen egin dena, alarita mezortzien egin zena zen, kilometroak ospatu zuen munduko bertsolarien saioa, gautzigarren, hartan nire parte hartu nuen hemendik bideokonferentziaz, eta hori izan da
denatazera, edo nien hendik, eta orko zei hobenak handik egin gendu saioa oso politatea zen. Eta zenbat bertsolari zarete? Bueno, elkarla biltzen geranak lau. Lau. Bai. Bi San Francisco bizi dira, bat Reno Nevadan, eta ni enen denetatik aparte, Julio Minen, bai. Ikusi dute lehen batean ere, Renon izan dela olako jaialdi bat, ezta? Bai. Eta itzultzaile batekin, mailea, ezta? Bai. Itzultzaile batek jenteari itzultzeko. Oso polita. Pila izu diran, nik goizin egon beharren auken da, galdetu intziratzen, ez nezaken hain beste denbora. Bi tokietan ez, eta gainera zaria merezi zuen, ezta? Zer duzu? Orain estatu batuetan? Hemen beratziak, beraziterdiak. Goizeko beraziterdiak? Zortziterdiak. Eta gurtzen baldin bagara bertso baten bitartez? Bueno. Venga, Martin. Entzuten dizu Araba osoak, eta aukera, estatu batuetatik bertso bat entzuteko, Martin Goikoetxearen ahotan. Aurretik pentsa gabean egon, euki ere ez nula eukiko. Baina euskera edukitzen dut, nik maitean erekiko. Euskere berrau salbat zaiguzu, eskatzen dut San Francisco, orain artean bizi gerata, bizi gaitezen betiko. Oso ondo, Martin, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko zueri. Urren arte. Agur. Harritzen gaitu Euskalduna hauen gora berek, behintzat ni, ez dakit, zu agian oitu dago zaude, egia da, bueno, pues, egia da ere beste gauza bat, gero eta jente gehiago dagoela lotxak enduta euskal gauzetarako, munduan. Badago, bueno, nik aipatu delen zera, eta euskosare, gure zarea, eta euskosaren bitartez antolatzen ari gara gure aportazioa, gure ekarpena euskaren nazioarteko egunerako, ezta? Eta euskosaren aurkitu daitezke, momentu honetan, 189 edo 190 bat persona munduan zehar, euren ikerketa lanak egiten ari direnak, euskal kulturak euren herrietan izandako eraginari buruz. Harrigarria da Korea batean, edo Japoian, edo Australian aurkitzea, euskal kulturari buruz interesatuta dauden personak. Claro, hori dela gutxi arte oso zaila zen hori egitea, hori egitea, bakoitza zegoen bere aldetik, erenzian behin karta baliatzen zuten, edo telefono dei bat, baina gaur egun, telekomunikazio eta teknologia horriek ahalbidetu dute, komunikazio bat, eta komunikazio bekarri du hainbat bitxikeri, eta hori dagoa da, deskubritzen ari gara mundu bat. Askotan esaten dut, hangoek edo diasporakoek edo kanpokoek gu nolakoa garen, edo Euskal Herria zer den, ikusi behar dut, eta ikusi behar dugut nola dauden, eta zentzu diren eurek, eta nola egiten ari diren, eta ez nolako sentimentu erekin bizi diren. Eta horregatik nik uste dut, Martinen gauko ejempluak zorionez ugaritzen ari dela. Aipatu duzu Euskosare eta entzule asko ez dute jakingo, zer den Euskosare eta zein egin duzue Euskosareren inguruan. Euskosare, ume bat, ume jaio berria, hain zuzen izan nahi du munduan zehar barraiatuta edo zakabanatuta edo bizi diren euskaldunen topagune bat, komentatu dudana, pizkate jakin dezagun edo jakin dezaten eurek Euskal Herria zer den, errealitatean zer den, zer nolako
errealitatearekin topo egin dezaketen, alde guztietatik ez bari kultura, bueno, pues, osasungintzan, edo hezkuntzan, edo garraioetan, edo komunikabideetan, edo hainbat eta hainbat turismoan, komertzioan, industrian eta bat. Eta baita ere guk ere jakin dezagun, bueno, pues euskaldunok munduan dauden euskaldunok zertan ari diren eta zer nolako errealitatea sortu dituzten, eta zer nolako enpresak egin dituzten, eta zer nolako indarra eta nolako presentzia daukaten munduan, eta denok eduki dezagun nolako sensazio bat, bueno, euskaldun izatearen sensazioa. Izan daiteke euskaldun, izan daiteke euskaldun espainol, izan daiteke argentinar espainol, izan euskaldun, izan daiteke, izan ere, gehienok edo, batek edo dago amen zera, olako tesi bat ez, gaur egun ez dago la diaspora, ezik daudela argentinar euskaldunak, txilear euskaldunak, eta izan ere, desagertu da emigrazioa mendik, edo desagertu zen 50 edo zera urte ditan, lehengo mendean. Orduan, han dauden euskaldunak eta euskaldunen edo amendik joanekoen zen alabak eta bertako aia. Orduan, ez daukate, gehienok ez daukate onerako izutzeko asmorik, baina bai sentimentu hori gordetzen dutela, ez da. Orduan, zaten dira, diaspora, diaspora beti desiatzen nahiena getortzeko, edo itzultzeko, ez da, zuni, zilutak, hori ere ezagutu behar da, eta ezagutu beharen moduan, Madrilen bizien euskaldun jatorriko zinalaba nolako arien, eta, presentzia nolako arien, eta, euskosai hori izan edo, bizkak topagune bat, ez bilgune bat. Eta funtseskoa dugu, aurtengo euskararen nazioarteko egunean, euskosareren inguruan hainbat ekinen antolatu direlako eta martxan daude, dagoeneko? Bai, horrela da, azaron egota bian, aurkeztu zen gure ekimen nagusia, lehen komentatu dudan bezala eusko ikaskuntzak sorturiko eguna da. Baina horrek ez du esan nahi, erreibindikatzen ari garen guretzako egun hori bezik, hori euskararen egun ez dago hori bezik, hori euskal herrikoa. Baina gogoratzea ez dago ez. Ez dago gaizki, baina guk egiten duguna da, gure aportazioa. Egun horrik zenolako aportazioa eman genezaiokeen, eta aztertu genuen, eta gu egitzen zegoen, euskozaren bitartez egin genezakela olako goza poli bat. Zer egin genuen? Eusko ikaskuntzaren barruan, olako aitorpen bat, zehatu genuen olako zera bat, aitorpen bat, eta aitorpen horri atxikimenduak bialtzea. Baina mundu guztik, eta benetan, gauza igarria da, biltzen ari diren zer, eta izan ere, abenduaren 3 bitartean zabalik egongo da, eta bakoitzak eman ahal izango du bere atxikimendua nahi izan ezkero. Baita ere, badago, eskozaren badago, eta horri dedikatu diogun, edo eskeni diogun, eta artean badago, gero bezetoki bat, bakoitzak bere mezuak bilatzeko euskararekin lotuta. Gero, entzungai daude, hainbat grabazio guetako importanteak, izateatreko, gure artxiboetara jo dugu, eta, hainbat eta hainbat jenderen agotxak errekuperatu ditugu, baina irutu zaigu, izateatreko gaur egun, internazionala dugun personaje bat, Bernardo Atxaga. Bernardo Atxagaren bere iritzia euskarari buruzkoa, eta hori ipini dugu, entzungai, gazteleraz eta euskeraz dago. Eta baita ere, iruditu zaigu importante, Jesus Altunarena. Jesus Altuna oso zitopen zorroza du euskarata, eta hori ipini genuen ikusteko. Eta gero, sartu dugu hori, Martin Goikotxearena, Nabokoa delako, eta Feba Argentinako presidentearena, eta bera. Eta gero, abenduaren 3 egin nahi duguna da, hago kanpaina bat mundu guztien, ez? Ia SMS-en bitartez, gaiote garen, edatzeko pizkat oihartu nago, ez? Nire hartzen baldin baditut, 25 SMS, agian beste horrek bialdi duan izango ditu, beste 10 bakoitzak, eta pizkat edatzen bagoaz gure zare hori. Erberaz ezaten den pasalo, ospetxo hori. Hori, pasalo, eta eslogan batekin, konkretuki euskaratze uitzi euskarari izango da, eta espainolez izango da, engantzat euskara, olako zerbait, eta frantzesez eta inglesez, eta bakoitzan nahi duen hizkuntzan izango da.
Eta helburua, eta gero, helburua izango da, baita ere, komunikabideak. Euskosareekin lotuta dauden hainbat komunikabidek, euren mezuak botako dituzte, eta orduan gure asmoa litzake, abenduaren 3an, gure oihartzuna iritsi duteren 5 milioi personaren. Euskal Herrian 3 milioi baino ez gara? Baina munduan asko gehiago dira, Euskaldun jatorrikoak, asko gehiago baino, eta orduan ez da inzale. Eta gainera ez da zerretik izan behar bakarrik Euskaldun, entzun dezatela, Europak entzun dezala, daukagu hizkuntza bat, eta Ameriketan ere, goi Ameriketan, Ipar Ameriketan, eta baita Hego Ameriketan, entzun dezatela, euskara biziela, euskara izan nahi duela hizkuntza moderno bat, eta bere eskubide guztiak dituela, bizirik irauteko izan ere, altunak dioen moduan, benetan errekomendatzen dudan zera, grabazioa da, altunak, arkeologo handiak esaten duen bezala, prehistoriatik bizirik dugun gauza bakarra da euskara. Eta hori, hiltzen usteko gai baldin bada, gure gehiago. Moduzko, arrabe izan du ekimen honek, instituzioetan, aipatu edo honen berri eman duzuenean, jendeak nola hartu du? Nola hartuko du, izan ere gu ez gatoz beti izan dugu, gu ez gatoz inor ordezkatzera, orduan guk egiten duguna da gure aletxoa ipintzen dugu egun horretan, hau da, eta nik uste dut, inor ez dela harritu, eta nik uste dut, ez bidezkoa, nik uste dut, esplikaskuntzari eskatu behar zaion gauza bada. Badela, zera, egun horretan euskararen alde zerbait egitea. Eta egitu zaigun, gu sortu genula, eta zegokigula horrekin jarritea. Eusko ikaskuntzaren irudia ez da benetazkoa, esan nahi dut. Askok eta askok, entzule asko ez dakiz, baina biztanle asko eta askok, pentsatzen dute, Eusko ikaskuntza beste mendetako ez dakitze elkartea dela, jende, baina jende nagusia bakarrik dagola bertan, zarrak eta ilustratuak, darriz, hori eta horrela eta inoiz izan dola. Ez da inoiz horrela izan, hala ere, batzuek pentsatzen dute, baina hemen teknologia berriak erabiliz, eta... Eusko ikaskuntza bihurtu da, dudarik gabe, esate berako, teknologia berrietan, erreferente munduan. Eusko ikaskuntza genotan, bere webetan dituen datu base euskal kulturari buruzko datu baseak dira munduan dauden handienak. Gu daukagun enziklopedia esate baterako, milaka persona sartzen dira, guk daukagun aztekaria Eusko News, 20.000 persona diferente irakurtzen dute. Hori da erreferente bat. Topiko horiek zaila da, izan ere, badirudi zarata ataratzen duen erakundea bakarrik dela gaztea, eta hori da horrela. Eusko ikaskuntza gaur egun momentu enten bataz besteko adina izango da 40 urtera egiteko. Eta ere, noski unibertsitatetik eta urtetzen diren, eta areago, unibertsitatean dauden ikasleak badira gure bazkide. Horrek noski horreko gol berria suposatzen du, eta noski ditugu adinduak ere ni neu, esate batera ego, mail orderik gora nagoelako, baina badira asko gazteagoak ere, eta hori dira gure etorkizuna, eta hori ezker, datorren zerien egun horretan, abenduaren 3an ikusiko dugun horretan, nik uste dut gehienak gazteak izango dira. Lehengo egunean, maio honetan egon zen Txema Ramírez de la Piscina. Txema Ramírez de la Piscina Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da, kazetaria egineko burua izan zen Araban, hemen ere laguntzen du Radio Vitorian, komentarioetan eta goizeko informatiboan, eta bere ustetan Araban esaten zuen, ni ez nago horrekin ados, ez nago berarekin bat, baina bere ustetan euskararen erabilera soziala Araban gero eta txikiagoa da. Eta nik ustetan berriz gero eta handiagoa da. Zelan ikusten duzu zen? Erabilera soziala, kalean. Hori, erreferitu bat hartu beharko da. Noiz baino. Horrein dela 8 urte edo.
agian beste hizkuntza batzuk ere entzuten direlako kalian, ez da? Ni horrek harritzen nago, izan ere, una vez zerien, kaletizeak, arabiara gehiago entzuten duzu zera baino oiduari gabe, Gasteizen horrek ere suposatzen du zerbait. Nik gauza bat daukat garbi. Oindela 8 urte egingo zen euskera, gaur egiten da euskera, baina gauza bat egin du euskera penustez. Prestigio irabazi du. Osea, nik dut gero eta gehiago irabazten duela esparru prestigio du. Eta hori gero eta garbiago dago arabar gizartean. Nik ezek gehiago ala gutxi gara diko. Haien hori konzeptu hori ere, erlaiten izatu din beharko genuke, eta ikusi beharko genuke zer gertatzen agien Euskal Herrian. Baina, niretako euskerak bat ere dudari gabe, nera 8 urte, baina aurpegi hobea aurkezten du zerien dauka Araban, ez da. Nik aipatzen nion aldaketa garrantzitsu bat nire ustetan adibidez da, gero eta arabar gehiago, gero eta arabar gehiagok, ama hizkuntza euskara dutela. Nik adibide simple bat ipiniko izut. Nik euskik askuntzan sekulako langile honak euki ditut Araban. Eta ez hori bakarrik Araban. Baizik eta Arabatik beste bulegoetara ere joan dira. Eta arabarrak. Eta hoien gurasoak ez ziren euskatu. Horren, aldo horretikan irabazi dugu desente. Eta langile horien semiak izango dira euskaldunak, eta haiek bai izango dutela euskara ama hizkuntza. Nik uste perspektiba batekin ikusi behar dela, denbora egin, ezin daiteke da sortzikoak, izan daiteke sortzi urte baino gutxiago, erabiltzea, amairu, eta horrekin noa hori, nik uste perspektiba luzea urkia duela, olako aitorpenak, olako zera, eta konklusioak atateko. Nestor Basterretxea, ezin dugu ahtu, egun honen inguruan, Nestor Basterretxea, sariak, jasotzen ari dela, eta oso gizon handia dugu Euskal Herrian, zertan lagundu du kasuntan, Euskararen nazioarteko egunean hizkuntza zultzarekin? Gure artxibuetara jo genuenean, topo egin nuenik, artxibuetan, hain zuzen, 1949an, lehen egizuko egunean, Euskara lehen egizuko egunean, Buenos Aires zen zegoela, errestean, era exiliatua zegoen, Nestorrek parte hartu zuela egun horretan, hain zuzen, bere lehen erakusketa plastikoa egiten. Bere obra piktorikoaren erakusketa bat egin zuen Laura Platen. Irakurri nuenean hori, artxiboan, joan ginen beraren gana, eta esan gaina, hau xeta zegoatzen duzu, egia esan berak ez dago goratu ere zuen egitan. Eta gatea, era ondion, gaztetxo zen, zuen gogoratzen. Baina gero, eman genizkion, erreferentziak hartutata, kontuatu zen bai, jaiu da zela. Han egin zuela erakusketa bat, bai, baina ez ekin zerrekik. Orduan, erakutsi genion gure asmoa, Euskalaren nazioarteko eguna, berriz ere, gure aldetikan behintzat, martxan ipini nahi genuela, eta nahi genuela, gure ekarpena, gure eskaintza, nolabait hornizteko, edo apaintzeko, edo identifikatzeko nolabait berak eman zezakeen olako ekarpen artistikoarekin. Eta diseinatu digu oso logo polita, eman genion ideatxo bat, eta berak egin duena Euskararen nazioarteko eguna, ENE horrekin, N egin duelako logo bat, eta N batekin, mandu itxura, eta nik dut oso politara. Eta aurtengo gure ekarpenarekin asimilatuko dugu, edo emango dugu hori, eta baita urrengo urteetan aldiko dugu gure eskaintza hori egiteko. Beraz, azaldu duguna hau guztia edo honen guztiaren balantzea nola jakingo da bete dituzuen helburuak, ez dituzuen bete, egingo duzuen nolabait balantzea, jakingo dugu hau gertatukoaren berri izango dugu balantzea. Bai, aurkeztu genuenean gure presidente batei desaten zuen bezala oso erronka zaila genuen bi
arrazionetik, milioi ikastetako gauzaz delako, eta zaila batez ere neurtzerik eukiko ez dugulako. Orduan, zaila da, baina gai baldin bagara, esate baterako, hiruan, hakigu jagin, Argentinako hainbat eskoletxetan logoa aurkeztuko dela, atxikimenduak bialtzeko makina batzuk erabiliko diela, ordenador batzuk erabiliko diela, eta hiruan bertan SMS-ak eta bialduko dela. Hori lortzen baldin badugu, eta Clarín periodikoan gai baldin bagara agertzeko nota bat, eta Clarín irakurtzen baldin badute, 2 milioi, 3 milioi persona Buenos Aires baten, eta hemen ez dugu neurgailurik hori esateko ia lortu ote duguna ez, baina nik uste dut zerbait berezirik egin dugula. Agian Clarinen agertzen zarete eta hemengo batian ez? Egunkari batean, ez dut? Bueno, hemen ja agertu gara, honekin, orduan irakurri dutenok ere, jakin dago, edo 5.000 eta sartzen dugu, hemengo irakurlegoa ere, noski. Egatzi garri oso egunkari bateko zuzendari, aizu, Clarinen agertu ginela, eta zeure egunkarian... Hori ez dugu, hori du konponduko egun honekin, eta ez beste 1000 egunekin, ere? Bueno, beraz, ez larritu, SMS bat jasotzen baduzue, abenduaren 3an, eutsi euskarari, euskararen kasuan, eutsi euskarari, beste bati bidali, ez da? Bai, hori da egin garena. Beste bati bidali. Bukatzeko, zerbait esan nahi duzu, Jose Mari, agurtzeko? Benetan, aukera proietuz euskikaskuntzaren izenean, eskertu benetan bai zuei, hemen zera, editorian jota zua ari zareten guztioi, bai zuri, bai teknikariei da, izan ere, nik uste dut entzutbuegok ere badakite, baina, guretzat hau sekulako erronka da, izan ere, hemen uin hauetatik entzuteaz gain, guzti hauek, tortura guzti hauek ipintzen ditu serien, interneten, eta esan dezaket asko eta asko entzuten direla. Asko entzuten direla. Horren ez da jenteteko gauza, hemen esaten diren gauza bat, Rosarion, edo Wisconsin, edo San Franciscoan, edo Australian entzuten. Eta guetako hori erronka. Eta zuei esker egiten dugula, eta zuarrogo dela. Jose Mari, hau badakizu zuretzia dela, eta nahi duzun arte, beraz. Ni esker. Jose Mari Belezen denen izabal, gurekin izan dela, gogoan izan ere, gurekin izan degula Martin Goikoetxea estatu batuetatik, North American Basque elkarteen Euskara batzorde burua da Martin, eta berarekin egon gara hasieran. Bere egin beharrak bazitun, eta gurtu dugu lehenago. Programan aurreratu egin dugun bezala, beraz, gogoan izan datorren abenduak 3, Euskararen nazioarteko eguna ospatuko da. Hori dela eta, mundu mailako ekimen baten plataforma izango da Euskosare. Euskararen nazioarteko eguna euski ikaskuntzak 1948an sortutako ospakizuna da, eta Euskosarek euskal hizkuntzaren aldeko mezua mundu osora edatuko du. Informazio gehiagorako, Euskosareko webgunea kontsulta ditzakezue. Gogoan izan, www.euskosare.org. Eta abenduaren 3an, eutsi euskarari, mezua SMS-en bitartez. Zuei, entzulei, badakizue, datorren asteburuan beste gai batekin izango gara hemen, Eusko Ikaskuntzaren mai ingurutan, Radio Vitorian. Ordurarte, aio. Para cualquier duda, sugerencia y demás, Eusko Ikaskuntza tiene su sede en Vitoria-Gasteiz, en la calle San Antonio, número 41. Teléfono zenbakia. 945 23 15 52. Hau da, 945 23 15 52. Nahi duzunerako, hor gaude.